Euskal Herria kirola hasiera batean izan zen kirolari askoren bilgune bat, eta egin genuen ospakizun bat edo ekitaldi bat belodromoan, eta testigo moduan eman ziguten Kortaberriak eta Iribarrek ikurrinaren agerpena horrekin berriro agertu ziren, eta hortik izan zen abiada gure kirolarien bultzada bat izateko, ezta? Aldarrikapenak oso interesgarria ziren, dakan simbologia guztiekin, baina azken finean ekimenak eta ekintza behar ziren. Gauzak sortzea, gauzak egitea, txapelketak eta lehiaketak sortzea, eta beti kutsu hontakoa, eta eginez ofizialtasunaren papela ere inori ez genik eskatu bihar kasu horretan, izango litzateke berez etorriko litzateke emanda. Hori izan gure estrategia edo helburu nagusia. Bide asko dagola emango ez dizunari eskatu gabe egiteko eta ekiteko. Txatu ginen, iparraldetik, Baionatik, Nafarrotik, toki guztietatik, eta lortu gendun 12 talde osatzea lehen maila egiteko horrekin pizka parra gendun, kendu genion pizka tela politikoa kontuari, eta nahi gendun izatea zehozer kirol eta kulturala Euskal Herri mailan, ez? Eta onartu izan. Xake. Lanak ni badaki zer dan, oso lana da danak egitea lana batera, ez esan eta gero batzuk egin eta besteekin kontatu ez. Orduan, auzolana eta amankomuneko lana egiten bada eta hitz horiek benetan bere esanahia baldin badakate, oso baikorra dago.